Konstituzio Auzitegiak egia esateko ez du jenterik gehienak uste zuenaren gauza diferenterik egin. Inok benetan uste bazuen Konstituzio Auzitegiak egin duenaren kontrako zerbait egin zezakeela, argi dago oker zegoela eta mundu honetan ez zegoela. Orain, inok ezin du pentsatu eta defendatu Konstituzio Auzitegiak adierazpen honekin Kataluniako eztabaida behin da betiko ixten duenik. Eta errakuntza izugarria izango litzateke gainera hori horrela dela pentsatzea. Konstituzio Auzitegiak bai adierazpen bat egiten du Kataluniako parlamentuak egindako deklarazioaren inguruan, baina berehala esaten du hemen badagoela oraindik elkarrizketarako premia bat eta esparru bat, eta elkarrizketarako premia eta esparru hori alderdi politikoek eta erantzule instituzionalek gauzatu eta bideratu behar dutela. Eta inok ezin duela pentsatu Konstituzio Auzitegiak honetan alderdi politikoak eta erakundeen erantzukizuna ordezkatu dezakeenik. Beraz, argi dago, Gobernu Zentralak oraindik arazo bat daukala Kataluniarekin, eta Gobernu Zentralak oraindik ere Kataluniako arduradun politikoekin badaukala erronka bat hitz egiteko, negoziatzeko eta alden neurrian behintzat adostasunak lortzeko Kataluniako arazoa bidean jartzeko.